Euskararen erabileran, herritarrak aktibatzeko egitasmoak egin dira Errenterian, Oiartzunen, Pasai Antxon eta Pasai Donibane. Oarsoaldeko eskualde osoan berriz, bat eta bat ez gara bi egitasmoa egin zen, eta 500 oarsoarrek eman zuten izena Euskararen komunitatean, euren atxikimendua eta konpromisoa adieraziz. 2018an pauso bat haratago emango da, Euskal Herri osora zabalduko den ekimena egingo baita, Euskaraldia, eta 11 egunez Euskaraz bizitzeko erronka izango dugu aurrean. Zehazki, azaroaren 23tik abenduaren 3 izango da Euskaraldia. Ekimen horretan parte hartzeko norberak belarri prest edo ahobizi izango den erabaki eta 11 egun horietan Euskaraz bizitzeko borondate irmoa erakutsi beharko du. Euskaraz ulertu baina agian gaztelaniaz erantzungo dutenek belarri prest izateko hautua egingo dute. Aldiz, ulertzen dionari Euskaraz egingo diotenek eta ez ezagunei ere lehenengo hitza beti Euskaraz egingo diotenek ahobizi izateko hautua egingo dute. Bil zaitez Euskaraldira, Euskaraz ari, Euskaraz entzun. Ni belarri prest izango naiz. Ni belarri prest izango naiz. Ni ahobizi naiz. Ni belarri prest, ni ahobizi. Ahobizi izango naiz. Ni belarri prest. Ni ahobizi naiz. Ni noski ahobizi. Ni ahobizi naiz. Ni belarri prest.